animalia. Eta duela urte pillo bat, Afrikan animaliak elkarrekin bizi ziren, elkarrekin eta pakean, pozik. Baina egun batean, bananduta bizitzea erabaki egin zuten. Bai, nik ez daki zergatik, baina las egin zuten. Horretarako bi talde egin zituzten. Talde batean ugaztunak jarri ziren. Eta bestean, badakizuen hartzuk, bestean jarri ziren egadunak. Bai, egadunak, egazteak eta egoak zituztenak. Ugaztunen taldean animalia pillo bat zegoen. Batzuk handiak ziren eta beste batzuk berriz txikiak. Handien artean elefantea eta jirafa, hipopotamoa eta errinozeroa. Esate baterako. Eta beste batzuk esan dudan bezala txikiak. Arratoia, untxia eta bebai txerria. Egadunen taldean egazti batzuk, txoriak, zikoina, putrea, ostruka, oso handia dena, eta bebai txikiak zirenak, eulia, eltxoa, eta aize polita, marigorringoa ere bazegoen. Egun batean, ugaztunek jai bat antolatu zuten. Jai bat egingo dugu, ez dakinik zer ospatzeko. Eta oso jai divertigarria izan zen, denetarik prestatu zuten. Musika, dantza, jatekoa, edateko ur freskoa jarri zuten eta han ibili ziren danak. Zarata, zenolako handia izan zen. Eta orduan, bereko basuloan zegoen animalia bat esnatu egin zen, eta pentsatu zuen, ematen du jai bat dagoela, eta araño joan zen. Eta badakizue nori izan zen animalia hori? Animalia hori saguzaharra zen. Orain ikusiko duzue. Saguzaharra? Egaz, abiatu zen, eta araño heldu zenean, atean jo zuen. Kas. Atezaina, txerria zen, eta txerriak esan zion. Nor zara eta zer nahi duzu? Saguzaharra naiz, zar naiteke? Bai, sartu. Eta orduan saguzaharra sartu zen. Baina orduan dana konturatu ziren, saguzaharrak egoak zituela, eta lase erantzun. Baina zu, saguzaharra zara, zer egiten ari zara hemen, egoak dituzu? Alde mendik, eta orduan saguzaharrak jaian egon barik alde egin zuen gizajoa, triste. Hurrengo astean, egadunek antolatu zuten jaia. Zenolako jaia. Danborrak jo zituzten, denetari jarri zuten edateko, eta ur freskoa edateko. Eta zenolako zaratak. Orduan berriro, saguzaharra esnatu zen. Eta zaratak entzunda pentsatu zuen. Jaia, banoa, araño joan zenegaka. Kling. Eta heldu zenean, atezaina, marigorringoa zenez. Esan zion marigorringoak, nor zara eta zer nahi duzu? Bani, saguzaharra naiz eta sartu nahi dut, zar naiteke? Bai, sartu. Orduan saguzaharra sartu zen. Eta danak ikusi zuten, saguzaharrak titiak zituela, ugaztuna delako. Zu, ugaztuna zara, zer egiten ari zara hemen, alde mendik! Eta orduan saguzaharra berriro, alde egin behar izan zuen, jaian egon barik. Aizue, pentsakor geratu zen saguzaharra. Zer egin dezaket, pentsatu zuen. Eta pillo pentsatu eta gero, ideia bat bururatu zitzaion. Nik jai bat antolatuko dut. Eta las egin zuen. Zenolako jaia prestatu zuen saguzaharrak. Musika tresnak prestatu zituen, dantzak, jatekoa, edatekoa, eta gonbidapena bidali zuen. Eta badakizue nor gonbidatu zuen saguzaharrak? Familiakoak, bai.
Saguzar guztiak? Bai. Baina bebai, ugaztunak eta hegadunak gonbidatu zituen. 5:30 nireko basuluan jartzen zuen gonbidapenean. Eta heldu ziren danak puntuan. Alde batetik ugaztunak, bom, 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 bom. Beste aldetik hegadunak, titi. Eta antxe, bildu zirenean, harrituta geratu ziren. Zer egiten ari zarete zuek hemen? Eta zuek? Baina orduan Saguzaharra irten zen eta las esan zien. Ei, animalia guztiak, etorri, sartu barrura, jai hasiko da eta... Eta danak sartu ziren, ugaztunak eta hegadunak. Eta han ibili ziren, superondo primeran pasatu zuten, musika, dantza, zarata. Eta gauza bat esango dizuet. Hori suertatu zen, jairik divertigarriena. Danak elkarrekin egon ziren, pakean, ondo pasatzen. Eta handik aurrera, erabaki bat hartu zuten. Hemendik aurrera, berriro, elkartuko gara, eta elkarrekin biziko gara, danak batuta, eta lase egin zuten. Gaur egun, ezagutzen dugun, bezala. Bau izan da, Sudantik ekarritako ipuina. Zuen gustuko izan da? Espero dut baietz, esatia. Eskerrik asko nirekin egoteagatik, eta agur!